Eguerdion, Joseba, Mikel naz, Mungian gagoz kokatuta, eta hau erakutsiko txuet, Urgoiti jauregia, etorri zaitezte geugaz. Urgoiti jauregia eraiki izan 17. eta 18. tartian, mendian. Jabiak ziren Belez de Larrea, Adan de Iarza, noble batzuk, eta eguan betidanik egon da galdakanu, baina 1978an gitzi gora bera, autopista Bilbao-Beobia justo pasaten zen jauregi erditzik. Orduan hori dela eta neure haitza ez galtzearen erabaki eban, apur bat ideia zorua, desmontau harri-sarri eta ostarabe berriztutu eta eitzeko, ez? Hori dela eta harriak erube bezen Laudiora eta planuak Bilbon. Baina uholdeak izan ziren, ez? Eta planuak galdu ziren. Eta egurrezko gauza asko galdu ziren. Azkenean ekarri gendu zen horrek harri jakona mungira, kantzineko argazki jagaz, azkenean zabaldu gendun 2005an, hotel modura, jantoki modura eta ziar golf modura. Ontze goia zaitzi berregaz, berak egingo dau plater bat, zeuek ikusteko ze motako sukaldia itzen dugu, ia gustatzen baiatzuen. Gaur egingo dugun errezeta, lebatza mojojoiekin eta ilarren musarekin izango da. Eta erabiliko ditugun osagaiak, lebatza, gure lebatza mintzatik dator, piper gorria, piper berdea, kipula gorria edo zuria ere erabila alda. Mojojoiak eta ilarrak. Orain, olio apur beutatzen diogu eta plantzara goiez. Plakan bakarrik pintzen dugu olio apurtzu bet eta gatza. Eta orain ja, 3-4 minutu labean sartu. Nik hemengo sukaldaritza definituko nuke restaurante harrian tradizionala toke modernoekin. Baina gero dekogu beste tarte bat, bistro, hor esango nuke dela aukera asko, hamburguesa bokadilloak entzaladak. Eta gainera, Urgoiti jauregia oso leku aproposa da ospakizun handiak egiteko. Eta orain ingo dudana da, mojojoiak salte hau. Urrengo pausoa izango da ilarren musa egitea. Olio apurtxo bet bota, gatza eta piper beltza zuria. Hilebatu ondo eta egongo litzateke. Eta horrela geratzen da, fin-fine. Eta orain hasiko gara mojojoien binagreta prestatzen. Kipula ifini, piper gorria, piper berdea, dana txikituta, mojojoi salteatua, olioa, ospina eta gatza purbet. Eta orain hasiko gara aurkezten platerra. Orain lebatza ipiniko dugu platerran, jarraituko dugu binagreta ipintan, eta bukatzeko botako diogu lebatzari olio apurtzu bet, gatza eta perejila. Bueno, Joseba, espero du gorko platerra eskaini dutzugu zeure gustukoa izatea. Hemendik Urgoiti jauregitik, adio esaten dugu. Gero arte! Agur!